Hiru urte badira, oinazea eta injustizia pairatzen ari garela. Eta atzo ezagutu genuen, gure seme-alabak zigortzen dituen auzitegi gorenaren epaia. Oiani, 9 urte terdi. Jokin eta Durri, 8 urte terdi. Julen eta Jonanentzat, 7 urte terdi. 3 urte terdi Iñakiri eta 1 urte terdi Ainarari. Injustizia, sufrimendua luzatu eta auzi honen salbuespen egoera indartu eta baieztatzen duen erabaki honen aurrean, gure sumina, haserrea, impotentzia eta morrua adierazi nahi dugu. Injustizia apaindu nahi bazuten, ez dute lortu. Astakeria eta zentzugabekeria baita hau guztia. Bestaldetik, azpimarratu nahi dugu, 3 urte hauetako elkartasuna, salaketa, aldarrikapena, mobilizazio sozial eta borrokari esker lortu dugula gizartearekin batera, askatasuna eta demokraziarentzat oso arriskutsua zen mehatxua geldiaraztea. Alegia, terrorismoa eta diskriminazio ideologikoa aurrekari gisa baztertzea. Honen guztiaren aurrean eta 3 urte hauetako determinazio eta indar berdinaz, elkartasuna eta mobilizaziarako deia egiten dugu injustiziaren aurrean borrokan jarraitzeko ardatz baitira. Alegia, elkartasuna eta mobilizazio soziala. Hala, dei egiten diogu gizarteari gurekin bat egiteko datorren urriaren 26an, larunbatarekin, arratsaldeko 5etan egingo dugun elkarretaratzean, Iruñeko Justizia Auzitegiaren aurreko plazan. Elkarretaratze horrekin bat egingo du, goizean, Altsasutik txirrindula zabiatuko den duintasunaren martxak. Bete ditzagun berriz ere Iruñeko kaleak, zuek guztiok behar zaituztegu oraindik. I'll talk to you.